oso pozi gaude, daukagun gaurko liburutegiakin, eta, bueno, ba, positibotasun hori dator pixka bat, hasieran genuen proiektu horrekin, proiektu hori pixka bat ikusten nahi gehala, gauzatzen nahi gehala, ez? Eta horrek, ba, satisfazio handia ematen du. Gure proiektua zan pixka bailarari begira lan egitea, eta ikusten nahi geha, ba, pixkanaka lortzen nahi gehala, urratsak ematea bide hortan, eh? Pasiginan Bookface erakusketarekin eta ba, bertan liburuen azalarekin atera genituen argazkiekin liburutegiko bailara guztiko erabiltzaile arpegiekin, hori oso bueno, arrakastatxuenetakoa izan da, ze bueno, gauza polita atera zan, jendea oso pozik, eta bueno, hortik hasita ba, aurreko urteko ekintza guztiekin guztiak mantendu ditugu, ez dela gutxi, ez da, ba, Ipuinen Unibertsoa familian, ba, gai izan geha hilabetero Ipuin kontaketa bat egiteko. Gure apustua zen ere bai teknologia berrietan eta pixka bat ba, sartzea eta lantzea. Eta, bueno, Teodoro Hernandoren Ipuin lehiak eta barruan ba, berrikuntza bat sartu dugu aurtengoan eta izan da bu trailerra DBH-ko ikasleentza. Eta, bueno, 2018-ko berrikuntza bezala, izango litzake motxila ibiltaria, dala ba, irakurketa familian sustatzeko proiektu bat, adin guztitako aurrentzat, eta bueno, zerotik nerabetzar arte markatu ditugu hiru motxila desberdin, eta bailara guztitik dabiltza motxilak. Helduekin ere nahi dugu noski lan egin, eta bueno, badaukagu hemen ingleseko mintza praktika talde bat, oso majoa, mabi personaz osatuta, Karen van den Dropo, ez dakit nola da, oso ondo, holandarrak dinamizatzen du taldea, eta baina, bueno, nahi dugu salto bat gehiago eman ere, eta tertuliekin hasi nahiko genduk, eta lehenengo izango da maiatzako eta behatzin, Laura esaten zioten liburuarekin. Ba, aprobetxatu nahi dugu El Salvadorreko, bueno, anai eratuta dago herri hau El Salvadorreko komunidade batekin, eta beak onea datoztela bisitan da, eta horrekin lotuta nahi dugu lehenengo tertulia egin, eta bertan izango ditugu tertulian, bai Leire Ibarguren idazlea, eta bai Miren Odriozola protagonista liburuarena. Eta ez dut ahaztu nahi Euskaraldia kanpaina. Euskaraldia kanpaina da aurten herrian landuko da proiektu importanteena, kultur mailan, eta orduan liburutegitik ere gu gure aportazioa egin nahi dugu euskararen alde, eta bueno, nola ez, ba, gu bultzatu nahi duguna da irakurketa euskaraz noski.